Inguru hori erreferentziazko gunea izan da beti mungiarentzat eta mungiarrontzat. Gaur egun dagoan futbito eta saskibaloiko zelaia zaharbarritzeko proiektuak batetik espazio hori berreskuratzea ekarriko leuke eta bestetik aisialdirako eta kirolerako aire zabaleko leku egoki bat prestatzea. Izan bere, bizi dugun egoeran inoiz baino beharrezkoa bat dira holango lekuak. Esku hartzearen barruan sartuko litzateke futbito zelaian ate edo porteria barriak imintea. Saskibaloi zelaian saskiak aldatzea. Ondatuta dagozan soladura zatia konpontzea. Eta kirol askotarako pistak pintatzea edo barriz pintatzea. Proiektu horren kostua 25.000 eurokoa gehibez izango litzateke. Eta Mungiako 2021ko aurrekontu irekietatik bideratuko litzateke herritarrek aukeratuko balebe. Herritarrek aukeratzen dabezan proiektuak egiteko guztira 120.000 euro gehibez jarriko dira. Zure eretzian zeintzuk dira proiekturik interesgarrienak? Animatu zaitez Mungiako aurrekontuetan parte hartzen. Bagiaren 7tik 20 arteko epea daukazu. Baietzein!